Azken bideo honetan ezti ekoizpena neurtuko dugu. Eztia biltzen dugun aldiro, fitxan data apuntatu, eta ezti ekoizpenari dagokion taulan kopurua apuntatuko dugu kilotan. Eztia biltzen dugun aldiro egingo dugu hau. Honako taula honetan oinarritu gaitezke ezti ekoizpena zenbat izan den jakiteko. Altzatan jasotzen dugun eztia bakarrik apuntatuko dugu. Esku artean dauzkagun erreginen zaintza behar bezala egitea oso garrantzitsua da. Arreta negurako zaintzan jarriko dugu eta horretarako barroaren kontrola behar bezala egingo dugu uda bukaeran eta neguan bertan. Erle populazio ahalik eta altuena izaten saiatuko gara neguko sarrera behar bezala egiteko. Azkenik, elikatu egingo ditugu behar adina erretxerbekin iristeko negura.